Ekeko El Perro musikari ordiziarrak bilbide luzea du musikaren munduan, baina oraintxe bere lehen lana kaleratuko du bakarlari moduan. Honi buruz hitz egiteko berarekin gelditu gara eta gainera abestiren bat ere entzuteko aukera izango dugu. Goazen. Atxaldeon, disko berria argitaratzea, daukazu, pentsatzen dut irrikitan izango zela, ez? Bueno, pixkat estresa, hainbeste gauza lotu behar di eta in behar diela eta diskoa dala, maketazioa, zea, marrazkik eta pixka promozionatzea eta lana dauka. Zenbait gauza utzi berrazkazu, hori egiteko, bestela ez da posible. Ikusi dute ben dela gutxi jaso zenitula etxean, ez? Eta lehenengo entzunaldi hori zenola bizitzen zenuen. Bueno, ni berez baneukean, lanotiok, baneuzkean, pistak, euskan pendrivean, orduan. Baina politia, zedeak ikustea etxean, eta politiako izango da gero vinilon, ez? Ateatzen dana vinilo aiatuko dela urrengo hilabeten hasieran, politiako izango da. Viniloa formato, barroko libretoa eta hori dana. Zau pixkat izan da, gero hau jungo da vinilon barruan, eta una tarjeta deskarga bai, tarjeta batekin, eta pixka formatu guztiek eduki ale izateko. Gaina esan behar da, hemen 12 abesti daudela, baina viniloan 9, ez? Hori da, ez di ezartzen. Viniloan, bi vinilo ateatzen gendun, gate fulotako bat irikitzen dela, ideia hori zala hasieran, baina, suabego, hasi egin dugu pixka merkean txego ateatzeko eta kebradero gutxigo izateko, ez? Egia da luzera handiko diskoa dela, ez? 12 abesti eta gaina batzuk luze xamarrak ere, bai? Bai, egia zan konposatzerakoa ez de begiratu nolabait ikuspuntu komertzialetik bat bilatzea nolabait, ez? Abesti gerrazak izatea, bada ere, abesti pare bat errazago dela, Amores Perros eta nolabait istribillo errepikatzen dela, erreza eta zea. Baina ez nun bilatzen hori. Pixka nahi nun, alrebez gainera, nahi eta egin dut zenbat abestitan bilatu dut pixkat buelta matea eta bilatzea beste paisaje bat, beste bat, eramatea izatea nolabaiteko historioak, ez, kontatzen dijoztenak. Eta abesti pare bat hola daude. Gero dago poesi bat, oso politie, Palostitos, eta hortik arrankatzen dola pizka diskoa. Hasieran izan barzala abesti hori bakarrik grabatu behar nun Kadizen, eta gero, hau dena lan guztia egin dugu. Esan dezuna, ez? Abesti batzuk dira egitura estandarrekoak edo klasikokoak, baina beste batzuk zati desberdinak dituzte, ezakit nola ze kontatu nahi izan duzu, edo nola izan da hori? Bueno, pizkat disko guztiaren bihotza bi abesti dire. Eta hasieran grabatu behar nuna da Palostitos. Palostitos die Kadizeko gure lagunagan bizidena hipiak, basoan eta hondartzan bizidena dola 20 urte. Bereekin gu bizitzen dugula udara luzeak, eta hasieran hori nahi genuen grabatu, kontatzen dolako pizkat historioa beraiena, jundien lagun hauen historia hori, beraien gogoratzen, ez? Eta bigarren abestie da, He conocido el cielo, lotura daukela zuzenean baita hango lekuerekin, He conocido el cielo, dala abestie luzea bigarrena uste dala. Eta hitz egiten dola pizkat, azten dela nola baiteko bizi izan gendun enzerrona eta pandemian garaia hau bizi izan genduna eta nola bait pertsonak behar gendun askatasuna behar hori eta egarri hori de ateratzea eta naturarekiko kontastoa berriro eta ikusi dela, ez gero noa jendea atera da natura eta hortik azten da eta nola baita beste evoluzionatzen do eta die hiru paisaje bezala, ez? Non da gortasune momentue, non erabakie bakoitzan eskatzen do behar dona eta hori rendikatzen eta gero ja han nolabait la plenitud edo argitasune, non jende askatasunean, naturan inguruan eta kontatzen de paisaje hori hango hondartzako asunto egin, eta gure lagun hipikin, eta han bukatzen da bestia, ez? Horregatik, he conocido el cielo y ya no quiero volver. Hori kontatzen du, ez?
Eta beste abestiak hortik sortu dira, ala aparte sortu dituzun abesti batzu dira? Bueno, abesti hor daude, hau aspaldiko kontua da, gauza pendiente bat neukala diskoan asuntoa. Eta pendiente neukala, eta pizka behartu sentitu naiz, zeren promesa bat egin nula 50 urtekin, ez banu grabatzen diskoa utziko nola gitarra. Eta ondoan neukan eskalagune beti esatetzen, eta jendea, esan zenun 50 urtekin, eta hoi, ia bete inzan, sartu nintzen 59ko, duela 2 urteko udaran, sartu nintzen estudioan, abesti bat grabatzeko asmokin, eta hor zeren abestik, zenbat abesti zarrak, galetzen didazula, abesti zarrak, lehenetariko abestikin itunak. Amores perros, ida sin retorno, kontatzen duela zenbait historia erreala dela, historia denak. Eta, bueno, pixkanaka, zenbat abesti dare hor eta batzuk hartu nituen eta moldatu. Beraz da, zuk bakarka sortutako abestien bilduma bat, ez? Zure bizitan zehar edo musikari ibilbidean zehar. Bai, bueno, pentsago nik ez naizela inoiz izan gitarra jolea, ni gitarrakin hasi nintzen jotzen 37 urtekin edo. Egun batean Mikel Urdangarino ez dakit zein zen jotzen naizela eta norbait esatzea, horre, empezatu garla gitarra ez dakit ze urtekin, eta nizan, Eta ni pizkan nekatutan egon gitarristan zain abestu alizateko. Eta beti eramaten nun, ez dago hemen, gitarrea, beti eramaten nun furgoneta gitarra bak, ez nahikeinea jotzen, gaztetxe zarrekoa, 50 piku urte dukiko dola, Lamairu, eta gitarra horrek eratzen ditu nola pizkat, eta nolabait neneok, como los Ramones biak horrekin egiten ditu, gaina un meba bezala, pasatzen orduk eta ordu, 8, 9, eta 10 ordu lokalean, atxaldeko 7 goizeko 5 arte, garraka, eta ondo pasatzen, umea bezala, instrumentu berriekin da, bai. Eta bentsat eta bestiak sortzeko ere lagunduko dola, ez, instrumentu bat jotzen jakiteak? Claro, eske horti ateratzen da. Musika edozein instrumentua, Gitarra, niztu ertzenetako izango dela. Beti jo izan de perkusioa pizkat, harmonika, ez dakiz. Lehenago abestu egiten nun, Izurri Berrian taldean, garai haietan, 80 hamarkadan. Baina laguntzen du, bai. Eta beharrezkoa da, ez? Hori eramaten dizu pizkat, esaten genuen paisajeak, sonoridadeak horik, zuk ere, botxarekin tontakiri esatea, improvisatzea, eta dala pizkat lo que mola, ez? Musikari guztiei, ez? Improvisatzea eta jolastea. Zer nun ikastetzea, hitzetatik ala musikatik? Nun ikastetzea besti bat sortzeko garaian musikatik ala hitzetatik? Hori, ni gitarra hartzen egiten detena da, egiten detena improvisau. Orduan, zenbat abesti inoiz ez ditut idatzi. Zenbat abesti, diskon bertan dauden, Amores perros, hori kontatzen du historian, lagun batek ensaiatzen ari ginela, eta dituzion bere laguna izan zana, eta kriston diskusioak eta kriston mobidak, eta hori jotzen inegola, eta jarritu edo jotzen, eta hasi nuen abesten, Amores perros. Daude abestik inoiz ez diela idatzi, hor. Eta ez da beharrezkoa, askotan. Gero, ensaiatzen duzu berriro, eta memorizatzen da, hor gelditzen da. Baina musika eta letra batera jozten izango nuke. Ez dala gauza bat, baina egon daike letra bat, ez? Eta letra hori gero hasi zea eta melodiatzen, edozein moduan. Asunto da egitea, sortzea. Abesti zuk eta zure gitarra sortu dituzue, baina gero grabatzerako garaian instrumentazioa oso aberatsa da, ez? Gitarrak baitauka protagonismo, baina denetik dago, biolina daude, sintetizadora daude, txalaparta ere bai, ez? Bai. Garrantzia handia eman diozu horri? Bueno, edo lerten da, edo ze... Egia esan barroket, ez nola pentsatzen olako lan bat egitea. Ez da pentsau ere. Ez nola pentsatzen olako resultado edo izango zala. Eta izan da, jungea, musikan bezala esaten zenula nola egiten den, jungea pizkat produktoren laguntzarekin, produktore dela Jose Maria Sagrista, Trianako
gitarra jola izan zen, eta Zirkulo Bizioso, eta orain bere bakarkaulo lanak aurkezten nahi ditugu bai. Eta berarekin, bere laborategian, bera zaten bezala, hankadizen Punta Paloman, sartu eta hasi ginen lanean. Eta pasatu ditugu batera, ia 2 hilabete, pasatu dituguan lana guztua egiten, baina lana zentratuta egon geha, eta beha, ezagutzen ditu, hau da, elefante bat. Gizon bat produzitu indiola diskoa, Sanz, Alejandro Sanz, Orozko, Kamaron laguna zala, Kiko Veneno oso lagun mine da, eta Jose Merced, eta jende guztia guna. Eta ezagutzen du, panorama guztiko estatu espainola mailan, Fermin Guruza da bere estudioan, Reincidenteseko produktorea zen, bai. Eta, beha ekarri ditu lagunak, eta bere iken lan egin dugu, eta izan da gozada bat. Izan da gozada, zeren ikusten zenula, nire abesti xume zienak, nola jundie, nire batzutan, komobituta egiten nintzela. Eta gero, honea etorrita, nahi nula ez bakarrik izatea hango musikariekin, proiektua horrea eramatea, eta hasi nintzen pixkat hemen ikutzen nolabait ezagutzen nuen jendea lehenautio. Ze, nik gaztetxe zarran, hor pasan nituen urteak antolatzen betiko kontzertuak, ezakizte. Eta, beste taldekin ibili naiz, eta abesten beti, eta azkenean pentsatzen, ostia, eta Peio Ramirez, eta Gurutz, mano a mano, ibilita gara lehen hau bai, dola 5-6 urte, eta zenba jendea, eta gauza gelditu da oso guapoa. Elgruia baita, eta gauza oso politxe, pentsatzen ez nuna benetan posible izango zala. Orain tokatzen zaigu hau defenditzea, hau eta oso ondo egiten nahi gara. Bai, defenditzeko, esan duzu diskorako bertako musikariak izan dira, kanpokoak ere bai, baina orain zuzenean defenditzeko beste banda bat osatu duzu, ezta? Bai, noski. Pentsa, musikariak erdiak jo dutenak, parte hartu dutenak profesionalak dira, eta hortaz dedikatzen dira. Orduan, baldin badara baliabideak, musikari hauek etorri eta behar dan bezala tratatzeko dela dirua, patu eta hortaz bizi diela, beraik kontaktuko ditugu, baina bestela, gainontzeko instrumentazioak eta gu egiten ari gara, hemengo lagunekin egiten ari gara, eta oso ondo egiten ari gara, eta diferentzia asko ez da nabarituko. Nabaritzen da, zer estudio bateko lana eta zuzenekoa inoiz ez da berdina izaten. Baina egia zan, kriston lana egiten ari dira, lantaldeko kide berrik, eta, aurkeztuko dugu 24-en, ordizten. Denak gonbidatuta zarete. 24-en, eta gero egin behar dugu, gero goaz Zabaiako kartzela, lagun asko daudela eta berain aurren aurkeztea. Eta gero berriro ordizten gaude, antzokian akustiko ordu erditxo bat leku egin digute, Olatz eta Iñaki Salvadorre beraiekin jotzeko, akustikon, plan hortan, pixka ja, pianoak eta emango ditu. Eta gero berenean joko dugu. Atzo bertan esan dugu, Madrien juteko, ez dakiz zer, eta zenba lekuetan, baino, pentsatu behar dugu, jendea ez gara profesionalak, eta dauzkagula bakoitza gure bizitza, hori negingo dugu alduguna. Eta Zabaiak hori kuriosa gintzat, hori nola suertatu da? Zabaiakoa sortu da, esan dizudan bezala, lagun asko dauzketan, barruan, mutiletan eska, handaren erdian uste eta ezagutze ditu dela, urte asko da matzatenak hartzelan, eta gauza da, entera utziela ikusi zuela bideoklipa, lehengo Amores Perrosena, eta soberra ere ikusi zola hango kulturaz eramaten dona. Arduradunak edo. Bai, arduradunak. Eta asko gustatu zitzaiola, eta beha goiko karguta juntzan, eta baina egon die Doktor Deseo, egon da Evaristo Tropa Karaiokin, egon da baita Gatibu, zenbat alde egon die. Eta guain guaz los buenos.
Bigarren horretik Ordizian, ez? Kontatu pixkat noiz, nun, jendea enteratzeko. Aurreztikoa, 24an delikatu zen. 24 ostirala dela atxaldeko 7:00 egingo dugu. Hola, kontzertu xume bat, politxe. Han igual sorpresita bat nahi dugu eraman, jendentzat, eta hola. Baina, bueno, sin más, hola. Politxe izango da. Politxe izango da, lehenengoa izango da, eta herrian, eta guretzako berezie. Pentsatzen saiatzen arituko zatela, ez? Jotasu hortarako. Bai, hortaz egia. Eta ze itxura hartzen diozu? Ona, bai. Bai, ikustezu formatoa akustikoa izan daikela, eta baina egite daukagu zenbait abesti rockerogoa dauzkagunak basonatzen dira potentegok, eta gero dauzkagu baita abesti suabeak eta saiatzen gea hori respetatzen eta pizkat sustrai eta jun, ez? Abestien sustrai hori mantendu. Politxe izango da. Politxe. Eta gero baita, hori diskoa fisikoan eskuratu ahalko da, nun erosial izango da? Bueno, diskoa nahi gaindun 24ko eduki, baina ez da posible izango, eta jatuko da abendun hasieran. Eta, bueno, gero betiko lekuetan, tabernatan, eta internetatik, bai. Hor pagina web sortu dugu, bai, mekekoelperro.com, hor ja martxan dagoela, eta hor bai erosteko aukera izango da. Eta bestela, opari egingo dizut. Oparitu. Orain bi abesti joko dizkiguzu, kontatu pixkatzea abesti dian, ze kontatzen da bertan. Bale, bai. Bat da Totem Sky 2, pizkat kritika bada nolabait, bueno, hemen Euskal Herrien eduki dugun espiritu rebelde hori ikustea nola apalankatzen gean, ez? Horri pizka kritika bada. Apalanke hori orokorrean, eta bai gehiago gu gatozen lekutik, ez? Ezkerratik eta gatozela, eta ikustea zenbait balore galtzen ari direla, eta horri kritika bada, Totem Sky 2 horregatik, ez? Eta pizkat boitzeko. Eta beste abestie, El Kamaleon hitz egiten bueno, ezagutuko zue Luzi Urtubia anarkista, bere bizitzaz, pasarteak, ez? De día un albañil, de noche falsificador. Hortzaz hitz egiten, Luzio Urtubia pizkateko oraipatzeko. Luzio edukizon bizia eta jarrea, ez? Hil arte gainera edukizola, ez? Beti batzuk esaten due que con 18 bihotza ezkerrean, 40ekin erdian eta 60ekin eskubian. Eta ni pentsatzen dut ez. Eta Luzio zen otakoa. Hoi inoiz ezon utzi bakoitza dauzkagun kontradizioekin, ez? Baina saiatu behar dugu pizkat filosofia, eta ez filosofia baizik eta haratago pizka eramaten, eta gure egunerokotasuna naiz eta, bueno, bakoitza daukagun gure lana, gure bizioa, baina pizkat ez ahaztu, ez? Orain Palestinako asunto da ona, ez? Pilpilean, ez ahaztu, jendea zapalduta da ona, o kalean bizi dien jendea, pizkat abesti hori, pizkat mugitzeko barrukoak, Luzi Urtubiai. Luzio. Oso ondo, horrekin geratuko gara, hori entzengo ditugu, eta, zorte hon. Bale, eskerrik asko. Hau ba. Camaleón cambia de piel y al hacerlo mira alrededor por si los pelos está saliendo bien, sabe que esto no es un juego, si sale a respirar siente el frío del plomo dentro.
falsificador, fuego a discreción. Que no paren las planchas a la luz de las velas hasta que salga el sol. El señor director no sabe quién lo está haciendo y en su barco ya se cuentan miles de agujeros. Es este albañil que de noche tampoco duerme. Van a expropiar al banco lo que al pueblo debe. Corazón que riega sangre roja y negra por mis venas, no seré yo quien decida dejarlo tirado tras la puerta. ¿Qué cosa va a hacer el mentor? De día un albañil, de noche falsificador, fuego a discreción. Que no paren las planchas a la luz de las velas hasta que salga el sol, hasta que crezca la flor, hasta que vuelvan las sonrisas a este mundo que solo es de dos, hasta que salga el sol, hasta que eclosione la flor, hasta que vuelvan las sonrisas a este mundo que solo está solo. ¿Qué cosa va a hacer el mentor? De día un albañil, de noche falsificador, fuego a discreción. Que no paren las planchas a la luz de las velas hasta que salga el sol. ¿Qué pasa? ¿Ya no te acuerdas cuando jugábamos aquellas tardes en el portal de la casa? Éramos niños, correteábamos y a los mayores no molestaba. ¿Qué te ha pasado? Eres tan necio. Ahora te quejas hasta del gato que anda. No dices nada porque te callas cuando al vecino el banco le desahuciaba. Y es que es tan fácil hoy fingir que no pasa nada. Y se han caído todos los tótems de la casa. Y ahora ya no saludas ni cuando pasas. Tu cara escondes tras la luz de una pantalla que te vigila, que te conoce mejor que la madre que te parió a la vida. Ay, qué desidia, ay, qué desgana. La vanidad reina hasta en las mejores casas, hechas de naipes, miga de pan, donde ahora nadie juega y ría en el desván. Y es que es tan fácil hoy fingir que no pasa nada. Y se han caído todos los tótems de la casa, como intentando disimular
es más que evidente. Quédate ciego, sordo y mudo. Hasta la vista, mequetrefe. Hasta la vista. Hasta la vista. Hasta la vista.